duela 10 urte Fikoban ginen. Eta Fikoban ginen gure eskuren aurkezpena egiteko. Eta gaur, 10 urte geroago, itsasargia nazioarteko konferentzia iragartzen dugu apirilaren 22-ko. Gure etorkizun politikoa erabakitzeko besteekin batera eta hainbat herrirekin batera itsasargia piztuko dugu. Irlanda, Eskozia, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriko hainbat islari mai baten bueltan hizketan jarriko ditugu. Lurralde gatazken konponbideaz eta baita ere herritarron aktibazioaz. Horretaz gain baita ere, apirilaren 22-an azaroan hasi gendun prozesu bati bukaera emango diogu. Aipatzen ari naizena da itsasargiaren prozesua. Eta bertan, Euskal Herriari eta Euskal Herritarroi gure eskuk proposamen politikoa azaleraziko zaie. Bestalde, egunean bertan, Euskalgintzak deitu du manifestazio bat Baionan. Eta gure eskuk gaur iragarri du bat egiten duela manifestazio horrekin. Gure hizkuntza politika libreki erabakitzeko eta garatzeko oztopoak eta mugak baino ez ditugu. Eta nabarmena da, Euskal Herri luze zabalean, erasoaldi judizial baten aurrean gaudela. Ezin dugu atzera egin, eta aurrera egiteko modu bakarra burujabetzan aurre egitea da. Sala ditzagun egoera hauek eta eska diezaiegun gure agintariei ausardiez eta burujabetza klabetan aritzeko. Hau esan da, apirilaren 22-an badugu zer egin. Baditugu bi hitzordu garrantzitsu, bata Fikoban eta bestea Baionan.